Kaixo egunon, ongietorriak gure 8. telebista saiora. Gaur, albiste asko ditugu. Lehenengo, Alvarok Mikel Santos edo belatzi buruzko informazioa emango digu. Gero Laidak, LH 5. mailakoek egindako ateraldiari buruz. Ondoren, Mikelek DBH-koek egiten ari diren musikalari buruz hitz egingo digu. Gero, Arianek Tigrari buruzko reportajea aurkeztuko digu, eta Anderrek jateko orduari buruzko iritzia emango digu. Beranduago, Gaizkak Oke Kiroletako informazioa emango digu, eta balzenekien atalean gauza interesgarri asko kontatuko dizkigu Edurnek. Ondoren liburu eta film bat gomendatuko digu Aitorrek. Eta beranduago, Leirek euskara maila hobetzeko bideo bat eskainiko digu. Azkenik, Aritzek lehiak eta postontzia, astenetako galderak eta horreko asteko erantzunak esango dizkigu. Orain Alvarok Mikel Santosi buruzko lehenengo jaso albiste esango digu. Kaixo Alvaro. Kaixo, itziar, aurten Mikel Santos komikiagilea otsailaren 8an ostirala Jasi ikastolara etorri zen. Fira enpresak ikastolei marrazkilariak, idazleak eta komikiagileak etortzeko aukera ematen dielako. Jasi ikastolako koordinadoreak eta Fira enpresako koordinadoreak elkartu eta akordio batera iritsi ziren. Ikastolak baietz esan zuen proposamen honi. Belatz bere izen artistikoa da. Bere benetako izena Mikel Santos da. 6. mailako ikasleei bera komikiak nola egiten zituen azaltzera etorri zen. Ere zer plano motak zeuden esan zizkigun. Adibidez, plano ertaina, plano amerikarra, plano osoa eta bar. Bera egindako komiki batzuen orrialdeak erakutsi zizkigun. Nire ustez Mikelek oso ongi marrazten du. Esan duenez komiki bat egiteko aste bat gutxi gorabehera kostatzen zaio, baina azkenean emaitza oso onak ateratzen zaizkio. Bera beldurrezko komikiak, abenturetakoak, amodiozkoak eta bar egiten ditu. Itziar, hau izan da dena gaurkoz, agur. Eskerrik asko Alvaro. Orain, Laidak LH 5. mailakoek egin duten ateraldiari buruz 2. jaso albistea kontatuko digu. Kaixo Laida. Kaixo Itziar, lehenik eta behin LH-ko ikasle Gongorara joan ziren otsailaren 28. Goizeko 9:10 jaso ikastolatik abiatu eta eguerdiko 1 Gongoratik itzuli ziren. Bi talde egin zuten, LH 5koek alde batetik eta LH 4koek beste aldetik. Ibilbideak jarraitu zuten. Lehendabizi ikusi zuten nola ilegatzen ziren Iruñetik zakarrez betetako kamioiak. Geroago Gongorako solairuan sartu ziren eta azkenik kanpora joan ziren ikusten non botatzen zuten materia organikoa eta bereiztezina den materia. Gongorako solairuaren barruan zeudela bi ekintza egin zuten, ikusi eta praktikotu nola bereizten den zaborra benetako adibideekin eta jolas moduko bat, bikoteka jartzen zirenak eta bat itsuarena egiten zuena eta bestea itsuaren laguntzailea zena. Eta jakin behar zuten ze ontzian bota behar den zaborra bakoitza, adibidez, materia organikoaren ontzian, laranja hondarrak, fruituak, arrainak, monitoreek Gongorako prozesu guztia saldu zuten. Hasteko nola kamioiak Iruñetik zaborra hartzen zutenetik, sakabanatzen zuten arte. Horretarako Teresari Gongoran egon zenez, elkarrizketa bat egin genion. Kaixo Teresa. Kaixo. Badakigu otsailaren 27 Gongoran egon zinetela. Zer dutan hasi zineten eta zer dutan bukatu zenuten? Hemendik abiatu ginen goizeko 9 eta 5 eta 10 eta bueltatu ginen bazkaltzeko ordurako, ordu batarako. Ibilbideren bat egin zenuten, zein? Lehendabizi ikusi genuen nola llegatzen ziren Iruñatik zaborra garraiatzen duten kamioiek eta gero sartu ginen plantaren barnean eta gero baita ere kanpora joan ginen ikustera non botatzen duten hondakin organikoa eta bereizten ez den zaborra. Ekintzaren bat egin zenuten, zein? Barnean egin genituen bi ekintza, hau da, ikusi eta praktikatu nola bereizten den zaborra, benetako adibideekin, eta gero beste batean zen jolas bat, bikoteka jarrita, ikasleek praktikatu zuten bat itsuarena egiten eta bestea laguntzaile, praktikatu zuten zaborra bakoitza zein ontzian bota egin behar den. Zer ikusi zenuten? Ikusi genuen
Gongorako barneko plantan nola bereizten duten ailegatzen den zaborra, eta gero baita ere non botatzen duten eta nola zapaltzen duten kamioiek, zaborra organikoa eta bereizten ez den zaborra. Agur Itziar. Eskerrik asko Laida. Orain Mikelek musikalari buruzko azkeneko jaso albistea kontatuko digu. Kaixo Mikel. Kaixo Itziar. Aurten DBH-ko ikasleek lehenengo mailatik hasita 4. mailara arte musikal bat egin behar dute. Casting aste bat antolatu zuten ikasleak aurkeztu ziren castingera egitera. Casting hori egin ostean aurkezleak aukeratu zituzten. Parte hartu zuten guztiak gidoian sartu ziren, eta historia egiten hasi ziren. Ikasle batzuk multimedia kontuak laguntzen, gidoia prestatzen, argiak prestatzen, soinua eta gauza horietan laguntzen hasi ziren. Orduan, Letizia, musika irakaslea, eta Imanol, DBH-ko gorputze heziketako irakaslea, antzerki taldea sortzen hasi ziren. Historia bukatu zutenean, konturatu ziren oso polita gelditzen zela. Eta Barainaingo auditorioekin hitz egin zuten. Beraiek esan zieten musikala apirilearen 18an egingo zela. Grabaketaz Andoni Moreno arduratuko da, eta David irakasleak lagunduko dio. Irakasleek ensaiatzen dute jolasaldietan, eta abestu ere jolasaldietan egiten dute. Musikal hau irakasle guztiek ikusiko ahalko dute, eta apirilaren 18an 11etan eskainiko dizuete eta gurasoei ere bai jakina. Musikala modu irekian arratsaldeko 6etan berriro egingo dute. Funtzio horretarako sarrerak idazkaritzan daude. Gurasoentzako sarrerek 5 euro balio dute. Kanpoko jendearentzako sarrerek 3 euro. Eta ikastolako jendearentzako 2 euro bakarrik balio dute. Aste santutik aurrera auditorioan salgai egongo dira. Agur Itziar, hau izan da dena. Agur Mikel, orain Arianek tigrari buruzko reportajea aurkeztuko digu. Kaixo Ariane. Kaixo Itziar, tigrea Asian bizi den animali bat da, eta lehoiaren familiako felino handia da. Tigre felino handia da, eta horregatik 300 kilogramora inguru ailegatu alda pisutara. Luzera 3 metrokoa da. Buztanaren luzera 75 zentimetrokoa da. Tigrea gauetan ikusteko ikusmen izugarria dauka. Agur Itziar. Agur Ariane, Anderrek jantokiko ordutegiei buruz bere iritzia esango digu. Kaixo Ander. Kaixo Itziar, gaur iritziari dagokion atalean ikastola jateko orduaren ordutegiari buruz hitz egingo dizuegu. Ikastolan etxera, bazkaltzera, DBH-koak soilik joan daitezke. Niri hori behintzat ez zait askoa sola, baina jaso ikastolako ume batzuek etxean jatea nahiago dute, eta DBH-en ikastera oraindik ailegatu ez direnez, ezin dute etxera jatera joateko eskubiderik. Eta niri hori ez zait oso ongi iduritzen. Nire ustez, pixka bat aldatu beharra egongo zen, naiz eta niri etxean edo ikastolan jatea berdin izan. Naiz eta nik janari batzuk ez gustuko ulertzen dut Laurean ikasle edo gehiagorentzat ezin dutela janari gustuko egin guztiontzat. Nik ez dute esaten janaria txarra denik, baina pertsona gehienek zeozer ez dute gustuko. Baina ulertu behar dugu agian janari hori osasuntsua izango dela gure gorputzerako. Ziur nago gainera ikastolako sukaldariek alduten ongien egiten dutela janaria. Naiz eta gauza hauek guztiak esan, nire ustez etxean jatera joateko
eskubidea utzi beharko gintuzte. Horregatik, jantokian lan egiten duen pertsona batekin dago idoia elkarrizketa motz bat egiteko. Kaixo Idoia. Kaixo Ander, orain Guruznarekin gaude. Zergatik uste duzu ikastolak ikasleak etxera bazkaltzera joaten uzten ez dutela? Bueno, ikastolak zerbitzu batzuk ematen ditu eta orduan hemen bazkaltzen baldin badute haur guztiek, badakigu ze kopuru dagoen. Orduan langileak aukeratzeko momentuan ere eta langileak kontratatzeko momentuan ere urte osorako kontratua egiten zaie, zeren beti haur berdinak daude bazkaltzeko. Eta zuri ze iruditzen zaizu arau hau? Oso ongi iruditzen zait, gainera ikastolak arau hori jarri baldin badu, seguru izango da hoberako dela eta ongi iruditzen zait, oso ongi. Mila esker, agur Ander, hau izan da dena. Buen Itziar, hau izan da dena. Eskerrik asko Ander. Gaizkak Oke Kirolako informazioa emango digu. Kaixo Gaizka. Kaixo Itziar, aste honetan irabazi galduk eta berdinketak egon dira. Aste honetan oso zaila egin zaigu ikastola honetan kirola eta artista asko daudelako. Aste honetako kirolaria Asier Berruete da eta elkarrizketa bat egin diogu. Kaixo Izar. Kaixo Asier. Kaixo. Ze kirol egiten duzu? Futbola. Eta ze taldetan egiten duzu futbola? Oberenan. Zenbat ordu astean egiten dituzu? 3. Eta ze egunetan ordu horiek? Astelen eta asteazken. Eta ze zenbaki duzu kamisetan? 7. Eskerrik asko galdera hauek erantzuteagatik. Agur? Agur. Eta azkenik asteko artista aurkeztuko dizuet. Iñaki Gomez du izena eta pelikula bat egin du. Elkarrizketa bat lortu dugu berarekin. Kaixo Izar. Badakigu zuk aktorea izan zinela pelikula batean. Nola deitzen da pelikula hori? El Rey. Eta nola lortu zenuen papera pelikula horretan? Kastin batean. Eta non izan zen kastina? Donostin. Eta ze paper egin zenuen pelikula horretan? Erregearen laguna. Eskerrik asko galdera hauek erantzuteagatik. Agur? Agur. Eta hau izan da dena, agur Itziar. Agur Gaizka. Orain Edurnek bazenekien atalari buruzko gauza bitxi batzuk esango dizkigu. Kaixo Edurne. Kaixo Itziar, orain txanela, neolitoa, lansektoriak makinik eta bar ematen ari gara, eta balzenekin hauekin gauza interesgarri asko jakingo dituzte. Lehenik eta behin, baldakizuen neolito garaiako ilobak Italian aurkitu direla, eta industria iraultza aldaketak handiak eragin zituela Europan orduratez egon gizartean, eta hau ez ziakin. Balzenekien lehenengo argazkia 1827 urtean egin zela lehendabiziko kamararekin. Orain gaiatik aterata, badakizue Tomas Edisonek bonbila asmatu zuela eluntasunari beldurra ziolako. Eta azkenekoa, balzenekien gurila gehiago azten dela egunean baino. Bueno, hau izan da dena, agur Itziar. Eskerrik asko Edurne. Orain Aitorrek liburu bat eta film bat gomendatuko digu. Kaixo Aitor. Kaixo Itziar, gaur liburu bat eta pelikula bat gomendatuko dizuet. Gomendatu behar dizuen liburua Peter Pan eta Jack Eskarlata, Gero la vida de Pi filma. Bagoaz liburuarekin, izenburua, Peter Pan eta Jack Eskarlata. Idazlea, garaialden makiuterena. Ilustatzailea David Waitan, sinopsia. Zerbait arraroa gertatzen ari da sekula betiko lurraldean. Antxeak ametsak handiak eixi doaz. Iez doaz piraten eta sirenen arnetxak. Gerra margoenak eta krokodinoenak eta krokodil amets eragileak aukeran. Jenti eta ume galduak gertakari horiak guztiak zerbait seinale delikoan daude. Peter Pan laguntza esker ari zaie eta ordua sekula betiko lurraldera itzultzen erabaki dute. Ora iristen dena aldertuko aurkitu dute. Zer gertatuko da? Itzultzailea, Xavier Pai Ruiz. Nik liburua gomendatu dizuez, niri abenturak asko gustatzen zaidalako. Anima zaitezti irakurtzera. Bueno, orain La vida de Piren sinopsia kontatuko dizuet. Tituloa, La vida de Pi. Título original, Life of Pi. Direkzioa, Ang Lee.
estatua, Estatu Batuak, urtea, 2012, estrenatutako eguna, 2012ko abuztuaren 30, iraupena, 127 minutu, generoa, drama eta aventura, kalifikazioa, publiko guztientzako, banaketa, Tobi Meguri, Irfakan eta Gerard Dapurin, Surak Sam, Tabu, Aldi Usain eta Ayuz Tondon. Weba, www.facebook.com/liveofp, produktorea, Fox, 2000 Pictures, Rhythm eta West. Ni pelikula hau kombinatu dizuet, zeren nik ikusten nuenean oso polita iruditu zitzaidan. Anima zaitezte ikuste eta erakurtzea nik filma hau kombinatu dizuena. Agur, Itziar. Agur, Aitor. Orain Leirik euskara maila betzeko bideo bat eskainiko digu. Kaixo, Leire. Ba, dago norbait arazoa hau duela? Ez. Hori gaizki esan da dago. Ba, dago norbait arazoa hau duenik? Ez. Hori ongi esana dago. Bueno, espero dut bideo honek euskara maila hobetzen lagundu izana. Eskerrik asko, Leire. Eta azkenik, lehiaketari buruzko gauza batzuk kontatuko dizkigu Aritzek. Kaixo, Aritz. Kaixo, Itziar. Gaur lehiaketan aste honetako galderak eta esango dizkizuet. Baita lehengo asteko galderak eta erantzunak ere bai. Orain lehengo asteko galderak eta erantzunak. Lehengo zikloko galdera. Elikagai piramidean zein dago beheko pisuan? Erantzuna. Ogia, zerealak, arroza eta pasta. Bigarren zikloko galdera. Zein da Txinako mendirik altuena? Erantzuna, Everest. Hirugarren zikloko galdera. Zer da latitudea? Erantzuna. Lurrazaleko puntua batetik ekuatorea dagoen distantzia angeluarra. Eta orain aste honetako galderak. Lehengo zikloko galdera. Zenbat aparatu daude giza gorputzan? Bigarren zikloko galdera. Zer gertatuko zen Txinan brontxaroan? Hirugarren zikloko galdera. Zenbat taldetan bereizten dira bitaminak? Badezpada errepikatuko dizkizuet. Lehengo zikloko galdera. Zenbat aparatu daude giza gorputzan? Bigarren zikloko galdera. Zer gertatu zen Txinan brontxaroan? Hirugarren zikloko galdera. Zenbat taldetan bereizten dira bitaminak? Arauez oroitu eta ez jarri tontakeririk, mesedez. Eta hau izan da guztia, agur, Itziar. Hau izan da guztia gaurkoz, agur eta zortena lehiaketarekin.